Txorinetarrak ongi etorri gurera. Aste bete, Patri! Eta oporrak. Ai, ja desiatzen nagoenetan. Bai, bueno, desiatzen gure lan aurrean doden lagunak daude, gure gaurko bi errezetak zeintzuk izango diren jakiteko. Pentsatzen guk oporrak hartzeko eta desietan txorine bukatzeko ja. Biteli, azkenengo, bitu datorren ostiralean egin behar dugu urteko laburpen bat. Vale. Urteko laburpen bat, eta pixkat hemen gure trukotxo batzuk eta kontatzen. Jo, dana ez du kontatuko. Dena ez. Baina gauzatxo batzuk. Eta gaurko errezeta, hori kontatuko dizuet orain, egingo dugulako horrelako usakumea eskabetxean ensaladan, erolako zerbait prestatuko du, ez? Hortako usakumea hemen daukat, usakumea lortzeko hobena arakinai eskatzen badio zue, eta egun batzuk segun zenbat tardatzen duen, lortuko dizue, baina lortzen dituzte arakinak. Eta horrekin, oso errezeta, erreza ingo dugu, eta kusiko zuen, nik uste dut, azte bukarako zerbait berezia prestatzeko, hemen aukera badaukazula. Oso ondo. Kontatuko zut, nola ingo duen? Konta jazo. Lehenengo usakumea garbitu ingo du. Gero, lapiko bat, baratxuri buru bat sartuko dugu, eta usakumea alde guztietatik frigitu ingo dugu. Jarriko ditu erregostean tipula eta senarioa makiltxotan moztuta. Jarraian, botako dugu ospina eta salda, ereinotza, erromero adar bat, usakumia sartu, eta hor ukingo dugu ordu betez tapa itxita daukagula, eskabetxean. Eta ero lagungarri moduen pipermorroa batzuk. Ingo itxuguna labean zuritu, ospin olio errez bat ingo dugu modena ospinarekin eta eskabetxeko olio eta salda pixkatekin, eta horrekin ondu eta listo. Zaterean jarriko dugu, oinarrean izango da asmoa olako pipermorroak pixkat, gero barazkiak horkoak eskabetxekoak, eta ero, razioa izango da, papar bat eta istar bat. Hau da, erdi bat. Oso ondo. Beste erdia argazira. Eta uso zurian abestia? Zein. Uso zuria errazu, noraz joaten zerazu. Hori, biz. Nafarroako mendi... Ez dakiz hori? Ez dakiz. Mendi guztiak, elurrez beterik dituzu. Oso ondo, bueno. Betiko klasiko handi bat, usoana, eta, nik, mosandakoa, usoa garbitzen noa, ze, ekarri date denakin. Hau da, burua, hankak, tripak ere barruan daude, orduan, bani... Beraz, garbi etorten da, holan, kanpotik luma barik eta, baina... Bai, lumatuta, bakarri dator, lumatuta. Beste, ezer ez da... Beste dana, erabilia dugu saldatxo bat iteko, baina bestela danakin, esaten dana. Euskal kulturan badauki usuek presentzia haundixa, batez be, etxalarren hau etxalarrekoa da? Ez, hau, alberdinekoa, arakinak harri. Ah, bale. Bai, etxalarren ez dakit usakumiak harrapatzen dituzten ero, ez? Usuak bai? Bai, usuak bai. Eta, gero eta gutxira, nik aitzakin, gura aitzak, laro eta mairuan, amalauan, egin zuen erreportai bat. Bai? Han etxalarrekoa, nola usua, nola harrapatzen ziren horren inguruen, eta garai hartatik gaur egunera ustot asko jetxi dela usuen harrapeketa. Ez dakit, azkarragoak ero, lehen tontoagoa ziren ero, kontu da gaur egun, hori da, sare feinauak erabiltzen dituztela, eta ala ere, kosta eta usuak harrapatzen dituzte. Lehengo holan arrastua dauena, erregistrua, da 1400 urtean, holan usoan eiztan, etxalarren, eta hori, belaunaldi, joen da tradizio hori mantentzen. Baina, zigorrek esaten daren moruan, geroz, eta saiagoa da, horrek itxen dauena da, holako trampa bat jarri, sare batzuk jarte dituzte, zuaitzen artian, eta gero, holako paleta batzukin, itxen daue, holako, salata bat edo, arranoa ematen du, dila, paleta botatzen dituzte, daude paleta batzuk, holakoak, pinponeko pala bat. Pinponeko pala bat, egurrezkoa zuriz, eta post daude, holako dauzkatu, trona batzuk angoian, eta usuan, segun nora doazen, geisteko botatzen dituzte, eta usuak pentsatzen du hori arrano bat ero dala. Eta bera egiten du orduan. Eta orduan bera sarera joateko. Sarera joateko. Hori egiten da. Eta ero saratak bebai, eta atzean, sarean, espadira erortzen, egoten da jentia ia puestuetan eskopetakin, eta espadira sarean pasa, horre sarata bat atatzen du, ez da, soinu bat zerekin izaten da, eta horrek esan nahi du, tiroa botatzen hasi aldiela. Eiztariak. Ulertzen dut. Eta hori omendala geroz eta saiagoa, ze horre die, geroz eta azkarrauak, txorixak,
Eta orduan, ez dakit, lagunei komentatzen dutzi egoitxu horre sariek, ez dakiz, eta lehen izaten ziela sariak, purtsu bat lodixauak, eta oin, nailonaria, ez da holan, geroz eta finauak izaten die, eta gero txorixak bebai, oso bera ez die joeten, da sarixa gero zeharkatu itxen dago, eta bueno, geroz eta saiagoa da. Nik uste dut, bidaia, zu Patri bidaia bat iten duzu, ez? Aurten, udan nora zoaz? Greziara eta Vietnamera. Vale, zuk bidaia hori prestatu duzu, ez? Gidetan sartu za, internet. Usoak berdina, eta dakite nundi pasar, etxalarretik kontuz. Oso pagadi eta baso politiak eta ikusgarria daude, baina trampa dago. Orduan, nik uste duzu zerbait zuria zuek segi goraka. Normalean bere ingo genuke, hori, nik uste sartiten dira. Zarata entzuten bozue, hori trampa da, ezin kasuik. Ezin kasuik, hori da. Hori gertatzen da, Bueno, alatabe urtero, 300 paleta eta erabiltza dituzte, eizarako. Berez, bueno, geisten doia, eiza honen kopurua, baina, bueno, mantentzen da. Gainera, esaten daue, beste usuan eizakin konparauta, dala asko ez behon hauaz, lortzen da txorixa hartzea modu osasuntxu baten, eta osorik behintzat. Ez da hain erasokorra. Segun zen bat perdigonazo jaso dituen usua, batzutan sorpresakin jana duzu usua, eta hortzen baten pasten batero, pati baino gehiago hori, horretzen da badaki hortaz, eta barrezkari da, baina norbaiteken pasteren batero galduko zuen, holan, gogokin egin da, sorpresa. Eta ez dakit igual, belaunalditik belaunaldira bebai, nik ez dut ezagutzen horan, nire adineko jendeak eizan da bilela. Ni bai. Baina, geisten da. Bueno, ez dakit ni geisten. Gure gurasuekin konparauta, nik nire gurasuen adineko jendia ezagutzen dut arrasaten desente eizan da bilela, baina nire adinekuak eskuekin kontauleke. Egia da, bueno, nik ez da jende kastia ero gutxo ero da, nire sasoikoak eta baita, ni familian, guk familian... Hori da zu gaztia konsideratzen zabalako. Baina osabak eta danak egiten zabi, osabak guztiak, bueno, nire aitak izan ezek, eta tiontone bezaben eiza egiten. Eta euren semeak eta jarraitu da, baina denak ez, bate hon batek, eta, bueno, gure txian, lehen ez zait, izatetik, bueno, erdira jetxi da, ere. Bai, horregatik. Gure txian ez du inoiz euki, ez eskopetaik, txinbera eukin egin. Txinboak, txinbera zala lehen, Bilbon ezan txinboa botatzeko, txinboa da txoritxo hori. Eta txinberak egon dia, baina nik uste dut, ez da txori botatu inoiz, nik uste dut telebiltzen gendula gehiago, jolaserako... Gero, udako ferixatan eta praktika ukitzeko pelutxiak eta lortzeko. Baina horrek danak okertuta, goten dira. Horrek hartutan nahi eta ere, aurre nolan jarrita, baina bestela horrek botatia zain ezaiagoa da. Bueno, baratxuria atala, osoa buru hartu dut, eta kendu diotolan pixkat, eta olioa bero-bero dagoenean, bi hauek, usakumea garbia eta gatzakin, eta burua, baratxuriana, hemen sartuko ditu. Ingo nahi duena da, hau egon da, keia botaten, gorritu bat emango diot, eta gorritu bat eman da atera ingo dugu, gordi ingo dugu, eta hemen olioa kendu ingo dugu gehiena, utziko du pixkat, ipurdi bat olan atzamar bat, desente izango da. Eta hor jungo gara erregosten azenarioak, eta gure tipuleta, baina hori, makiltxotan. Gero jakin da, hori gero erabili behar dugula ensaladan azpian jungo da, oinarri. Oso, no? Hori da, ze hau, inbiozu, eskabetxian. Hori da. Bai, azkenean hemen botako diguna da, bueno, ospina, salda pixka bat, ardo zuria bota algo genioke, eta bueno, hau da, betikoa, konserva teknika. Bai, bueno, konserva hori etorri zan, Espainian, Arabiarrak eta egon zienian, bueno, arkitekturaz da hizkuntza aparte utzi zeuskuen, beste astarna batzuk eta horietako bat izan zen, eskabetxia eta ospinetan kosinatzeko teknika hau. Orduan, hau itzen da, nire etxean ez da oso ohikua, baina, bueno, bada, etxe batzutan, eta itzen dana da, olixuan egozi biharrean, itzen da, ospinetan. Beraz, ataratzen gako orako geruzatxo bat, eta egitzen dugu, hori, ospinen zaporia. Hori bai oso tipikoa da, kontserbatan, zuk egaluzia eta erosizik, egaluzia natural eran, ez? Dala, urakin. Soso. Bueno, batzutan dietarako. Patri, soso. Bueno, zuk... Nien eiz oso eskabetxe zalea, ni oliotan zalea naiz. Oliotan zalea naiz, beti. Baina naturalian egizan, ez da, inoiz hartu eta ez da izu, falta zaio grazia. Baina ez, egaluzien dako, baina behitu alkatxofak adibidez naturalian, oso nadauz, zain zurixak bebai, oliba egaluzientzako zuza, olio zalia. Baina den ez, nahi dut esan, konserbentzako, arrain konserbentzako orokorrian, naiz olio zalia.
horretan olio bestela igual liorra bak eratzen die edo ikusiko zue. Baina, bueno, nik naturalien bebai eroste ditut, eta nire gustatzen jat. Oliba olioan, edo bebai eskabetxean inleike dala, ospinetan. Hola, erori egin zait. Hala, barrura. Baina, bueno, brr-ari da. Bai, badabil. Biziri dao. Ondo frigituko da. Bai, honi, utziko dugu, temperatura pixka hartzen, eta gero hemen, kontutan euki, bueno, baratxuri, olia hau erabiliko, bota ez dugu ingo, honek kriston baratxuri zaporia eukingo du, eta hori nahi dugu gure eskabetxe honetarako. Orduan, gero, ingo duana da hori, baratxuriak kendu ingo diot, ja, eskabetxe egiteko garaian, baina, olioan, ja, bueno, baratxuriak ero bere zaporea, ero bere sustantzia utzita gongo da, ez? Oso, no? Platertxo bat, vale. Eta erdiaruan bebai, erabiltzen zen gauza bada, ez? Hau, ospinetan kosinatzekoana, eskabetxiana, ze ez hauskien oskaiurik, orduan zan, kontserbatzeko oso teknika ona. Bai, bakarretakoak. Lehen hoxe, gatzetan, azukria, espeziak, hortik datorki gure kultura guztia. Bueno, usakumia barrura. Hora biligeritan. Hala ere, gure hemen lantaldeko eiza adituak eta biok, iruditu zaigu, hau, usakumia izateko erderazko pitxon. Hau dixe zala. Honek egan iten zainien, oiua, eman berza. Usua ematen da. Kristo, handia, oso handia. Uso tamainua gehiago hartzen diot honi, usakumia baino. A ber, arakinak engaino indutzen. Ez, badakit ez, baina tamaina erreku, hau da, bueno, barrazio, esan dakoa, hau jakinda gero bigarren plater batero da, barrazioa erdiarekin nahiko izango du, Eta gero, hor, eskabetxean bebai badauz desberdinek, ez? Eskabetxean zeike barazki batzukin, arrain batekin, aragixakin, eta aragixakin, oza, arrainakin erabiltzen normalian, ereinotza eta asafraia, baina gero, untxia itxen dozunean, oiaskua edo beste aragi mota batzuk, itxen diez, azenario satixekin, itxen da hori eskaiakin, baratxuriakin, bazuk gaur aukeratu duzun osagaiekin geixau. Bai. Hore, arrainakin igual ez da hain oikua. Eta gero... Hemen oso gozo geratzen da eskabetxe obera, Patrik, untxiarekin iten bauzu. 2015ean, txoriene hasi ginenean, torri zen Kandido hemen, Euskal Untxia taldetik, eta ingendun hori, untxia eskabetxean, da antzeko eskabetxe bazan, eta untxia eskabetxean, benetan holan, nahi bauzue azpian osto batzuk ero jarri, baina bere hortan eskabetxea egiteko erabili ditugun barazki eginda bakarrik, zoragarria geratzen da. Baina aragi zuria, biguna, bueno, erra. Baita gero, desegin da, nik normalian eskabetxeko aragixak eta erosi izan ditut, entxaladak eta eitzeko. Bai. Eta orduan, desegin itxen diez egitxuen eta hori. Oso ondo. Baina nik etxien egisa esan, ez dut inoiz eskabetxerik egin. Egin ez, ez? Aitortu inbiot. Eta antxoak olio ospinetan? Karo, hori eskabetxe bada. Hori eskabetxe bada. Hori bai. Hora rapatza estazu, bai, eta berdela be bai. Zein? Berdela bai, hori da. Bai, a ber, Patri, lehen oza, arrainanak oikoa hoa dira. Baina gero oliban gordetzen daute? Bueno, baina hau guk eindakoan gero gordenekoa denun eskabetxean bertan, ero oliotan. Olio azkenean da gero luzaroan gordeteko behar dugun teknika bat. Hori oskailuan ala ere, baina olioak egin bat egiten duena, zaporea mateaz gain, egiten dizuguna da, bueno, gero mantentzea irautea gehiago. Eskabetxeak oitura gehiago dago hemen Euskal Herrian, orokorrean, nik uste dut, jenteari eskabetxe bat aipatzen diozunean, arraira, burua zeitxoan jute zaio arraia. Bai, solan, aragixaketako sinatzeko ez da oiturarik. Gutxio behintzat. Espainiako hegoaldian ta bada... Ez da, guk hemen behintzat nik eskabetxe aipatzen badiazu, arraietara juten du zeitxoan, nire burua. Bale, hemen, gure usakumia, listo. Eta esan dako nahi dut, lapiko tamainua hau da ona, ze bestian hemen ezek sartuko, baina hemen ze behar dut gero justo erdi estalita geratzi usakumia, botako digun ospinarekin eta saldarekin, estali ez dugu ingo erabat, baina, eta buelta eman barko hasieran sartuko dena, eta ero paparren aldetik jarriko dut, baina ia estalita, zabalagoan esan ondo ingo eskabetxe. Orduan behar dugu lapiko bat esan dezagun, estua eta altua pixkat, estaltzeko guztiz. Bai, eta hemen ingo dena da bain, boixe. Itzali eta jarriko du erregosten, bere beroarekin bakarrik, azenarioak,
eta pare bat tipuleta. Osondo. Eta gero usakumiak, usakumiak igual eizarako eta ikusten die gehiago, baina usuak, hori, eizatu itxen die, baina jendeak pentsauko dago, igual kaleko usuak dien horrek, irixetan eta herrixetan ikusten dienak, horrek estie. Die usuak, izaten dienak basatixak eta basuan eta mendixetan dausenak. Irixetakuak horrek... Hako zen nuke olako, Patri? Arrato egaldunak horrek? Baina... Ztain ikosta bingo jaten, Ekuste ikustu erdiko hanka horre, nik ez da izerp gertatzen zaien hankakin egia da, horre... Dana daukate, hanka, lan pixkat, deformia, moztuta, erdiko juak, eta... Bai, koitxauak. Bai, jateko oso atxegin garriak ez dira. Bai, esaten zain, iraganian izaten ziren, gutun mesulariak, santuan gorputza, espiritu santuan gorputza, gaur egun usuak eratu die gehiago, hori. Irietakoak eta bai. Irietakoak eta bai. Orduan, honek izaten die, baina honek ez dauki kalterik, eurak ez die zikinak, irixak die zikinak. Eta hor daue bai arazoa, azkenean, honek zeitzen daue bakarrik. Guk, gizakixon eta janarixa horrek arrastuak eta aurkitzen dabena kaletik, eta gero bainatzen die horako lakutan, ibaixetan, eta errekatan, eta lakutan. Orduan, horre zikina baldin badauz. Bai, eta bueno... Txarra baldin bada, koitxabak. Bai. Punteri hona daukate, eta arropan ere egia esan goitik proiektilak botatzen onak omen dira baita. Hortan ere izaten da. Suertatu jatzo? Suertatu jatzo? Niri... Bai, suertatu zai, bai. Ilean baina arropan bai. Ilean inoiz? Ez, ilean inoiz ez. Niri bai. Gaina, bueno, ez dakizunen entzago, bakizu, txorixak ez da behien. Ez daki, zulo berdineti doa dana. Horratik beraien, kakak eta oso eseak dira. Ze pixa eta kaka batera doa. Ez dauka txixeiteko alde bat, eta kakaiteko. Ez da leku berdineti doa. Eta, bueno, hori ilean erortzea ez da izango... Desatxegina da. Utzi ezagun, desatxegina da. Bale, hemen, nik uste du kipula bat eta erdikin neiko, azenario pare bat, eta hau izango du hori. 10 minutuz, hemen, erregosten. Gatzik ez dio bota, zeusakumiak izan duen gatza pixkator, bertan lapikoan geratzen da, orduan ez dio botako. Eta hoin, labea daukat, 210 gradutan, eta hemen, piper morroa hauak garbitu inditu ala lehen urarekin, ingo ituguna, oliba olio txorrota bat, eta labera jungo dira, ordu erdi zero, buelta emango jo noizean behin, gero zuritu ingo itu, eta izango da, bani hau ensaladan, atzo egon ginen esaten, udako ensalada, piper morroak, labean erreta, oliba olio pixkatekin, gatza eta berakatza gordinek? Igual barbakoan edo txingarretan erreta zenei udan behintzat. Nomatu ez da olako, ez dakit, nagitasun bat. Labia piztiak, benetan, Patrizia Biteli labesalea dala, Ni labesalea naz, baina uda aldian ematu ez da, Bai, ez dakit. Eta ze jatzen zu, salako txingarretan erretzen duzu orduan? Hori da. Zukaldekoak. Nik zua daukat. Ja, zu gainean egin alda, Horregatik. Zua bali magro, gainean jarri, buelta, azala zuritzeko, Gero, ala ere pixka kosinatzea komeni. Jo, igual norbait ebileko da hor metxeruak inaitzen hau. Etxean hori izan da. Bueno, usuak, irixetan, Zigor eta Patrizia txorieneko sukaldean, eta eurak irixetan ondo dabiz, azkenean hori esan dakua. Gizakixon janari ondarrak eta jate itxuste, eta hor, ugaltzeko errestasun asko daukie. Orduan, jendeak esaten dau, uso pila bat dabiz. Osa, dauzela geixegi. Eta orduan, hori ekiditeko zehaldanin, eurak usuak jaten dauen beste txoria handi bat hartzia, baina gero, arazo berdina egongo zan beti. Ze hori izango zen, gehiago galdu da. Nik ez ditxeto lan usuak asko behi ikusten, badauz, baina, bueno. Horri jendutena, janarian nidaki dala, oinardein dana gehien bat, eta hori, elxen izan ginenean bebai, zeukaten horrelako parke batean, usoen, hotel bat, esan dezagun, horrelako eraikina handi bat, eta han jartzen zioten janaria sandana gero umerik ez izateko. Jaten zuten, da antzu bilakatzen ziren horrekin. Pentsaten venenoren bateo hiltzeko. Horrela behumenik ezain dugu. Ez, antzutu iten zituzten, eta hori erabiltzen zuten teknika moduan. Besterik nik ez dut ezagutu, egia da. Ni betu, enekiena da, eta legunean reportei bat entzun nuen horra, gu txoriak ez ditugu ikusten. Kalean ero
Ero, hilda ez daitu sekule ikusten. Zuk herrietan txoripila da, bueno, nik atzo alondigan ikusenan uso bat hor kotxe batek harrapauta, Bai, hori harrapauta. Baina orokorrean usoak ere sarrak etienien hiliten die, ez? Txoriak hiliten sarra diena. Basura joaten die... Ez, hiltzen die, beti normalian usoak hauetan, txoriak hauetan zeiten dute zuaitzetara, hirietan, beraien eskutalekuetara daudela danak alturan, ara juten dira loitera, ez? Babesean egoteko. Ja, ikusten daudenean, ja, aldi zulora joateko daudenean, karo, babestuta egoteko ez dute, badakite behian diela oso makal daudela eta harrapatzen errezak izango ziren, katu bateatik gero, txakur bateatik gero, zeite dute, baita iskutaleku horietan egoten dira. Eta, hiriburuetan herrietan dago, brigada handi bat, arratoiena, xomorroena eta, badakitela, nun hiltzen diren, animali, hiltzen dira hangoian, ez ditugu ikusten, eta janiten dituzte. Bueno, azkenean da naturaren katea, ez? Bai, hori da. Baina ez dira etortzen da hemen behian ez hiltzen, ez? Hiltzen dira beti alturan. Etorrearetik ez ditu ikusten. Espada, kotxe batek, zapaldu duelako, erorako zerbait, baina bestela, ez dira ikusten da. Bitxia. Zuri, matotzu naska, usuek? Ez. Ez, berezik ez. Ze egia da, ni bizi naizen tokian, hor ez daukagu usori, gure inguruan, abainon inguruan da hor ez daukagu usori. Hirietara eta juten bagara, bai horra aurkitza dituzu, baina Durangon bat bai, Durangon bat daude, Andramaritan Elisapean, Aterpean, Portikuan esaten da, baina bestela gure inguruan ez dago. Ez da asko. Zuenian? Gurien bai. Kaiuak egongo dian pillo bat, ez? Kaiuak eta... Bai. Ze kaiuak be, tela, Goizien da, bueno, ne gustatzen jat, kaiuak. Baina horre beniko, ez? Neko depredadoria dira, kaiuak, ez? Bai, ez dakit. Ez nakixen hori nik kaiuena, ez dakit depredadoriek beste txorixengan edo izango dien, baina ez dakit, ni arrasatekoan hazen ez ditxudan ez ikusten gaur getxon eta egunero ikuste ditxut eta igual balkoira eta etortzen die hor da bizon duen da, ez dakit, niri ilusinu itxu ez da. Bueno, barraskiak, erregozten ja aurratu ingo du. Hemen piper beltza ala, Jamaikakoa, Patria bedi Jamaikakoa, gor txorienen daude bindala 6 urtero. Hau espero tesi zorratzea. Bueno, iraungitza datarik ez dauki potien. Erromeroa, adar bat, eskaia, beste adartxo bat. Gero hemen, 100 gramo sagardo ospin, eta ja usaiak eta hemen bapatean aldatzen jungo dira. Salda, beste 100. Hau, ospina, izan bida, edozein ospinek balitzu dago, ez? Eta zagarra izan bida, hartuana, arrozana, igual. Modena nik inoiz ez dut erabili hortan. Koloriagatik edo igual saporiagatik. Oso sakona igual. Azido gutxio dauka, kosinatzeko gara, egingo luke, baina gozo, ez dakit ez dit erakartzen, gehiagi. Eta, usakumia horrela, lehenengo esan dakoa, hau ordu bete egon barra gutxi gora era. Utziko ditu lehenengo 20 minutuak, horrela, paparrak gora. Gero, buelta emango diogu, eta gainerako 40 minutuak ero, boixe, alderantziz, beraka, trampa da. Eta bien bitartean, labean dauzkagun gure pipermorro horiek ero ingo dituguna da. Atera aluminio paperarekin bildu, beti ateratakoan, eta horrekin zer lortzen du, izerdia botatzea, eta errez askatzea, eta eserez, hau, egin da dagoenean, ostutzen utziko du, eta hotza dagoenean, etorriko gara, ensala da hau montatzera. Gure pipermorroak, hemen, zurituta, labean erreta, eta alde batetik. Gero, gure usakumia, dagoeneko egin da, iragazin dut, ze gero ospin olio egiteko erabiliko dut, hau, gehi modena pixka bat. Zondo. Eta zer, baratxuriak hemen botateko honi, ordan, oin, ingona, hau, eskuekin inbar da, Hau, kusinero batek esatezian, ez da berdien, labanakin mosten ez da zinen, da ez da berdina, pipermorroak eskuz moztu berdia. Hala da. Artisabo geratzen da eskuak guztitzuzu, eta hor murgiltzen zara gehiago errezetian. Bai, holan, zuntzak apurtu egiten izkiozu, zapore altzatu egiten du horrek, eta... Bai, ez da. Eta esaten mazu hori konbentzituta, hain diaz du. Bai, egisa da, arrazoia dauka. Arrazoia dauka. Usua, zeren seinale da usua? Durangaldian, jatetxe barazki jalea. Hori da, zeren logoa, edo? Bale. Baina, zerekin identifikatzen duzu usua, esuk? Usua? Pakearekin, teorian. Bai, bakeakin, askatasunakin... Pakeakin, nik. Donostiko udalak bebai, zure berdina pentsetan dau?
Eta, bueno, askatasuna eta bakearen seinale, badau, bakearen usoa. Eta ontxe saguesen dau, Nestor Basterretxeana, hor, bakearen usoa, baina egon zan lehen kursalen, eta bai, abitu nik enekien toki aldaketak izan, ezagutu beti entzun da, eskultura hori eta hori, baina enekien toki saldatu izan dutela. Bai, aizieran zauen ontxe kursala dauen lekuan, eta gero anoetako biribilgunian bebai egon da dugu. Eta hori da, usoa bebai bidai eitzen dago, Donostin zian. Bai, geldi ez dago behintzat, eta txikia ez da izango. Bai, zauzti da, hola, ibilbide dat superpolitxa. Zein, horiek holako eskulturak eta bizitatzen, ero? Bai, holan Donostiko kostatik, hor, ondartzatatik pasatzen dozu da, dauzela, hori eskultura pila bat. Bakearen usoa, da, oteizan dauz bi, eta gero bukatzen zu txillidan, hori ez, aizen horrazian, eta hori, bakotzu ibilbide, polipolitxa. Hori bai, orain, juten basarete sasoi hauetan, gizue, beste hainbat eta hainbat turistakin batera marko duzuela, baina, bueno, hor, gu bentaja dukaguna azte bitxartean da mendik ibiltzen gala, eta txorien etukurten, eta ara. Hori da, bai. Eta taper moruan, usuan, entxalada. Bai, usakumiana. Patria, ondartzara juteko puntazo bat izango zen, Bai. Ze gaina, bueno, hau eramate, bai sartzen da, atal hortan, ondartzara eraman aldiren jakietakoa, bueno. Bai, gainera ez dauko holan, niri apurtxe bat entzadak eta esaten daue, izaten diela ondartzara eta erueteko, baina normalien aukitzen daue, igual, horri berde fresko batzuk. Baina gero esiak geratzen dienean eta niri eska gustatzen. Alinua eramen behar da, aparte. Ostoena nahi baduzue beti eromen poto batean ospin olioa. Baina alatabe beti geratzen da holan, ez dakit, igual epe, lapurtxo bat epe bai jarri zeike. Orduan, betxu, nik pentsatzen hau aukera askoz behon haua dala eta gure txian, ondartzara bakarrik ematen da. Tomaten ensalada, tomateana bakarrik dana. Bakarrik tomatia. Arrozan ensalada, eropasta ensalada. Arroza ensalada? Arrozan ensalada. Arroza hartu egozten dut eta botatzen diot horri. Egaluzia, hartua, hilarrak, tomatea laukitan, aguakatea, aurkitzen duena. Eta dana tamaina berdina janda, hori bai, ospinoliarekin, guk batzu badi oso maonesa saleak horietan, dani maonesa. Baina maonesia ondartzara joeten basare ahora arrautzakin, ez dakize, temperaturakin. Potokoa bada gaur egun, Patri, potoko arrautzakin, potoko maonesarekin ez da inungo arriskurik. Etxean egindakoa, nik enuken aman ondartza. Nik etxean egindakoa ez? Ez. Bueno, patata tortiak eramate ditu jenteak, ondartzara, Arraxea ekotzen. Eta horiek ere, asko nahiko nukenik. Ni beti ogitarteko salia. Ogitartekoak, urdai espikoanak, hau alan aragi frikitxua bebai. Hoi asko holan irinetik arrautzetik eta hogi birdendutik pasata, hori bebai. Asko jan izan da, nire etxian, ondartzan. Kurruskari. Holan, hori areakin ez. Kurruskaria beti da, kurruskari puntua areak ematen dio. Bueno, hau izango da gure ensaladen oinarri, eta honi ingo dio da. Olio txorrota da bat. Eta nik ospinik ez dio botatzen honi, Hau, gero, azkenean... Ospina badauka horrek, ez? Ospina olioa, gero, hori da. Izango dela, baina, hau, horrela, Patri, ogia. Ogi barra batekin, hau, horrela bakarri jateko, antxoa batzuk. Atxoko antxoak. Hemen, antxoa batzuk. Egalu solan zati potolo batek, Emozionatzen nahi gara. Bueno, platertxo bat atara jazu, Patri. Nik jungo naizena da? Zelakoa gurezu? Zapal bat, berdin zait. Txuria? Txuria? Koloretakoa? Bai, hori txurisa, berdin, bai, hori. Bello. Hartu. Hartasixekin eta? Bai, erdikin moztu behar dut. Osa, erdia jarri behar dugu. Fin geratzen da? Bai, a ber, nola, dagoen, kosinatu eta bintzat badago ikusten dugu. Bai, badago. Hartu eta oiningo dio nela. Eta hori aldozu aukeran jarri hor erdixan ez? Bai. Edo aukeran bebai inzaikena da desegin eskuekin. Bai, baina ez, nik nahi dut... Satixak. Nire gure ama esan, olako gauzak eskuakin gustatzen zaio, jatea gustatzen zaio noietako. Da esurtxuen artien ibili, eta... Bai, hori nik uste dut, jenteak altzen ari da lapixka bat, eta ja olako gauzak ez diek uste nahin beste. Bai, ontsa dana umiendako moruen prestatuta, ez? Esurtxo barik, danaia prest... Ogisa hartuta, ogia erdi egozia, ez dakit zer, ez dakit, hortzik ez daukagun, ero zer letxe, erotu behar gara. Vale, orduan, trapu bat, eta
muntatzen hasiko garen salada. Oso ondo. Esan dakoa, oinarrian piper morroa batzuk, horrela. Azken da dixan entsalada sale gabiz, Ja, igertzen da guda hor da biela, hementxe... Sigor moreno nitxuri jarraitzen dut, tirantiak, mangamotza... Ja, igertzen da. Gu hemen hotza handia hori noen, Patri, mangamotzakin irriparria nola mantentzen dugu naiz, eta hotzake behitia egon. Ni mangamotzen ez, ni beti mangaluzean. Baina zu beti mangamotzen da moreno. Zigor berdin da urrian ikusten bozu. Ja, bai. Otsaian edo abuztuan. Baina zigorren gorputza ikustekoa da. Arpegi eta eskuak eta hankak beltz-beltza, baina gero gorputza dauka blanko nuklearreo nola hori anuntzioa. Ba, horrela izaten ditu zigorrek. Hau, hemen, eta horrela. Ospinoli baiteko, errez, hemengo. Pixka bat, modena. Ze horreko gora ezagun, badaukala ja ospina, badaukala hori salda, eta aukiko dela zapore pila. Bai, baina hoxe, oine azido puntu bat gehiago emango diguni, eta kuiera batekin ondu, eta listo, gure usakumia, ero usoen bat izaten bauzue norbaiteke botatakua. Bai, ez da usuakin bebaien leke. Tamaino honegatik nik usakumia barik, hau esango nuke usua zala, baina bueno. Eta, aztu inzait, jake, zuri lapurtu dizudan, pixka bat. Hola, nes, toke berde bat emateko, freskua. Polipolitxa, jatetxeko emoten da honek. Bai, hemen dago gure usakumia eskabetxean. Dale. Igual labana, igual labana, bai. A ver. Zuretzako. Piper morroak hasiko naz. Zer honan piper morroa. Ibe, bakarrik jabiot, piper morroa. Eta eskabetxia, a ber, zer iruditzen zaizun? A ber, badaukan... Igual anima bingonaz, Kosinatzen ze ikusi dut, behitxu erresa dela. Eta emaitzak be... Inna duzu, ril bat honekin, Patri. Ingot. Ego nadi. Bai, bueno ez. Rila ez, ze prestatu behar duzu zuzkoen? Banik behitu, usuakin, zer ikusisa daukan, txipiroi ogitartekoa. Eta, bueno, bai, usuakin badauka errazioa, lehen aurpegi hola narratua jarri duzu. Ze, oin, txipiroia behira, nau. Zezke, Madrilen, usoaren festan, la fiesta de la paloman, txipiroi ogitartekoa jaten da, eta hortik lotu dut. Eta zein ja usoaren jaia? Bauki jai bat, usoaren jaia. Nekin. San Isidron eta bebai jaten da, eta Madrida soi ezenean hore ean daukien plazara, Plaza Mayor, hor bebai, bada oso ikua ez. Kafeko letxe, Plaza Mayor, kafeko letxe. Bai, 5 eurotan. Eta, bueno, baina, ogitartekoa, txipiroi ogitartekoa, 3 eurotan edo, lortzeko aukeria badau, eta goxua gainera. Madrileko klasiko handi bat. Madrileko klasiko handi bat, eta naiz eta Madrileko ez izan, Juancho Tabernan be, tortilla patata bokaioa, eta kalamar bokaioa bai, basauela esan doztie, berez, bueno, geuria bai bada, nola bai. Eta nola prestatuko duzu, Patri? Oso errez. Txipiroiak irinetik pasa eta frigitxu. Brioxogia gurinakin txigortu, nahaztu gazta krematxoa edo mahonesa saltxa, siratxa apurtxo batekin, eta gero sandwich bat ingot brioxogia, txipiroiekin, mahonesakin eta tipulakin. Bukatzeko jarriko tolan apurtxo bat, hau honek berdiek, tipuleta apurtxo bat, eta listo. Errezeta, bai, erresa da, eta nahiko harina. Bai, bueno, zure ikutu emango, pikantea eta siratxa da hori... Bai. Hori Madin Patri izaten dana. Madin Patri, hori ez da Madin Madrid, eta ez da Madin inun bez. Eta hemen txea geixa da, holan txipiroi frigitxuak eta geixa bizaten dira rabak, eta ez, domekatan, holan bermutxo bat, rabatxo batzuk, hori izaten da, gure plana, ez, holan, ogi hartien eta normalien ez du jaten guk. Bai, gaina, a ber, horrek askotan saltzen dira, ez dira izaten ogi birrinduti berai pasatutakoa ero izaten dira, ero irinetan, niri ja, ogi birrindutan sartuta da, ez da, bueno, baina, ondo sartzen da, ondo sartzen da. Ba, baina, txipiroi batzu kipulatan holan, ez? Kipulatan eindako batzu. Eta ja, ogia ja melatu ingo zuten holan pixkat, eta hor jarritakoa gero, zeratik, ez? Bere tintan ere ogitartekoan,
gehiago erakartzen dit, eta bere tintan baita ogiarinik maonesa ero alioli pixkat igurtziko nioke. Bai. Ez dut esaten txorrota bota, baina igurtzi pixkatolan ikutu, bizi ikutu bat emateko, bai. Lehenengo aldizuan probau nitxunian, honek ez, txipiro frigitxu ogitartukoa Madrin izan zen, hor la kampana ditzen zen jatetxe baten, eta ez hau da, Madrieko honena, ez dakizer, ni... Hemen, portutik, bertatik ekartzen ju txipiroiak, egunean. Hori izaten dabe Madrien batzutan bai. Hementxe jaten da Espainiako arrailik freskuena da, bueno. Bueno, hor oso egia da, Bai, merkatutik eta askar. Ez, eta nire esan, Euskal Kostaldeko asko Madrid aldera joaten da arrain oso ona, zeratik Madrilen ondo ordaintzen dutelako. Eta hartu eta eguerdirako Madrilen daukate arrantzatutako arraia zeitzen, bueno, beti izan omen da, eta nik pentsatu dut, hor Plaza Mayor inguruan dausen honeko gitartekoak 250 eurotara, estiela, akaso, txipiroi freskuenak. Ez da ogi honena, ez da amao eriarekin indako ogi bat, ez zerrolako, ez. Ez die. Beraz, bueno, basin maz. Hoi tarteko bada, oin, zuek urdaiazpikoa, zer, iberikoa sartzen dira beti hoi tartakoari, bueno. Hori, heldu nintzen nien, da hasieran da hori, hemengo tipikoa diela ez dakizer, eta hori, 250 kostatzen ziren, ni, Madrilen joan nintzen lehenengo aldixan, han. Gero ja igo dieta, azkenengo aldiz... Eta tamaina una? Zikixagoa horren erdixa edo izango da, eta hasieran pentsatzen lan gauza bat, lehorra, baina gero, sartzotzazu hori, saltzatxo bat, maonesa apurtxo bat, alioli apurtxo bat, eta ondo. Bueno, hementxe, irinetik pasa eta frigitxo hori inbiau guk kasunetan bakarrik, batzu igustatzen gazkiet, rabak eta itxen dozunean, bai, tempuratxo batetik pasa, ez dakizer, haukitzen dago lan grazia apurtxo bat, ez? Bueno, barrez eta hori izan dakoa, tipikoa Madrilen, ero ezaguna izan Madrilen izan, hor batzuk esate dute Andaluziatik ekarrita da hola, gero hor Asturias da Galiziatik lanera lanera juten ziren neskamek ero ekarri omen zuten errezeta hau, kontua da, oikoa dala, Madrilen horrelako jatea, eta holan, irinetik pasata, ero ogi birrin dutin, nik askotan lan ikusi izan dudana, ni pasadan, Madrilen geratu, ez da gehatzen naizen inoiz. Baina pasadan jo naizenean, Zuz inoiz Madrilen lo? Madrilen lo, bai, lehen guzuak eta dauzka, txikitan askotan, familian Madrilen baduka, eta baina aldetik familia gu baduka, Madrilen, izeba, eta, lehen guzua izeba bat, arek ez da familiek ez zuela izan, eta ero nire lehen guzua Madrilen bizida. Ez esan, Madrileko ze hausotan. Ze txikitatik Madrilen. Madrid, eta ni Madrid, claro, hor Madrid dalba badao, ze Madrid banatzen da askolan hausoka, ez? Batzuk esate, ni naiz, ez da, karabantxelekua, ero ni naiz, ez da kinunkoa. Parkatu, niunke esan, zateizu, Madrilen, azkenengoz... Donosti bezala, ez ni antiguokoan, ez ni ez da kinunguren, hori, herridan edauki. Ni Madriles azkenengoz hau nizenean, Araitz eta Amaiurrekin, duela 6 urtero, urketu nuen olako eskaintza oso bat egazkinean joteko Madrilera, egazkinean nahi zuten prot. Eta nahi zuten, olako hango parke atrakzio bat joan ginen, aste bitartean, inorrez genduen harrapatu, egan intzuten, eta, Madrilen ingendun lo, eta egizan, ondo pasatu gendun. Barre batzu bota genituen, atrakzio parke hortan, topera goten dala jentez, bakarrik egon ginen ia, ia inongo hilararik ez genduen egin, eta... Fuertia. Egazkinean montatu ginen. Umentzako izan zala. Nire lehenengo egaldien, eta 12 urtegaz. Bai? Oso berandu. Bitu? Zura dinakin, lehenengo egaldia. Eta guztau jatzun, bilurra? Emozionauta. Txoferre pagaio! Guri inguruan oso kotxe saldiak eta izan gara, eta sentsazio hori aurkiaren kontra pegatzean eta hori... Alikantera aman bila juntzen. Bitu? Ama lehenago juntzan kotxean, izebakin, eta gero bueltan ematen zen noan pixkat handi bakarrik etortzea, eta neu jun izan bezan, ni jun espero bila, lasai. Bibero jonetan sartu dut gazta krematxua eta usaltza pikantia. Bai, siratxa edo beste mototako saltza bat. Orduan, ura purtxo bat gehitxu dotzat, zau zabien lodi geratzen, eta zabien nahazten. Beraz, ontxe, ondo. Hau, ondo frigitxuta, utziko zau kolore... Pixkatxigortzen, bale? Pixkatxigortzen. Bitxia dana, Patri, briotxogia han erabiltzen dute, ero hau da, hain duzu ezberdina eta. Bai, han erabiltzen dabe, haiene. Bitxu,
Hau igertzen da? Bai, udan gaudela. Udan gabizela grabatzen, eta ez elan maiatzean, feitxu, zen krematxu. Uraki, oza, eskuekin hartu ginauen gurina, baina ja, ez da posible. Beraz, gurina putxo bat urtuko, eta bai, han, bueno, baget ogia ez dakidan, baina bai, ogi bat holan gogorra hua eta kurruskari haua. Baina guk, bueno, gaurko txorieneko bertsioa ingou, eta orduan ingo duguna da, brioxa, bi aldetatik moztu, eta gero, hementxe, zulotxo batein, eta barruan jarrik. Bale, horretik lodia, esaten, holako bitan ez da haua sartuko hor. Bai, lasai, ikusiko zu, zelan, bai. Oso ondo. Ba hori, joango gara txikortzen, eta haue bai, utziko, egin da. Bale, zegoen esaten, saltza moduan, honi normaleanan maionesa jartzen diote, ez? Hori bai, maonesa, bueno, ontxe lekudanek daukie hori aukeratzeko eta bak eso. Maonesia, saltza ezberdinak eta hoten die? Ba, aliolia, ez dakizer. Bai, eta kostazu hau. Bale, gu, denbora juten nahi zaigunez zer ingo du? Hori txigortuta dagoenean, haue fregiluta... Hori da, ba, piko bat jarritza eta eskena montauko. Bitu hemen, brioxan erditik indotzat zulotxo bat, eta hori ingou, hemen txe, gure txipiroitxuak, gure kalamartxuak, hor sartu. Barrura, venga, jan. Barrura, jan nio. Umia, jan. Eta hori txe ingou. Ez dela esan, beteta ez doala. Hau, ospinetako holan tipulan, satitxo batzuk. Hola, xe. Hori nola indizu, ospinetan eguk... Bai, hori txorien edin jo, noiz baitxo. Ur berua, ospina, eta azukre puntutxo bat. Holan. Bai, beste bat, gero jarriko tipuleta. Eta bukatuko saltza, apurtxo batekin, holan, tentakatxo batzuk, jarriko bakoitzai, hementxe. Txak, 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 txak. Bueno, ba, hau da. Gaur goimaiako bi errezatain ditu hemen, Txipiroi, ogitartekoa. Hemen txutziko. Vale. Eta zuketanik hau banatuko. Erritxik. Erritxik, venga. Eman. Ai. Hau, brioxo gisa igual batzundako izango da oso... Buruzu saltza gehiago. Oso. Ez nik bai. Zelan dau? Oso bona. Osoa. Kristo nau. Bai. Eta gu ontxe, bagoiaz? Azte buru pasa. Agur. Itxo baino lehen. Azte lehen arte.